Euskal Herria ongi etorri txorienera. Zuen, sukaldaritza saio gogokoena, ez, Patri? Zer esan gugu, Pentsatu da baiet. Horre goten dira egunero, eta, merito da. Zehozatik izango da. Zehozatik izango da. Eta, betiko plana, ez dugu aldatuko, zergatik, zerbaitek funtzionatzen badu, hobe jarraitze horrekin, ez? Patata tortilla betikoak funtzionatu badu, tabernak jarraitzen dute izaten. Guk, ingo duna betikoa, bi errezeta, luzeagoa, bestea motzagoa, eta ni hasiko naiz horrelako agate paparra erabiliko du gaur, agate paparra ingo dula horrelako marakuia saltza batekin aldamenean, eta, gabonak oraindik urruti daudela esan behar nuen, baina pixkanaka hurbiltzen ari dira, Patri. Turroiak eta polboroiak isa guztuti dauzka. Baina hori da. Honek balio digu holan gabonetara behira dagoen errezeta batekin. Orduan, eskura dauzkazuen osaiak ibiliko ditu, ez du ezerra raro erabiliko, eta bain kontatuko dizuet nola prestatuko duen errezeta. Lehenbizi guarnizio egiten hasiko gara. Horretako patata zuritu, mandolinarekin, sagarrarekin batera eta kipularekin batera fin moztu, eta olioa, piperbeltza eta gatza bota ondoren, labean sartuko du 180 gradutara. Bien bitartean, marakuia saltza berezia tingo du, horretarako limoi zukua eta azukre irakiten jarri, eta 4 minutu horrela izan ondoren, marakuia zukua bota eta ostutzen utziko du. Bestaldetik, agate paparrari koipean lauki batzu moztuko izkiogu, eta zu bizian markatuko du txigortu arte azalen aldea. Jarraian, labeko erretilu batera pasa, eta labea 4 minutuz sartuko dugu. Buelta eman, beste 2 minutu labean izan, eta atarengo dugu. Epeleta mantenduko dugu, eta erretilu horri zukuak ataratzeko ardo beltza, ardo gozoa eta modena ospina botako izkigu, irekinaldi bat bota, eman, salda pixkatekin busti, eta gero hori murrizten utziko dugu, lohituko dugu olako hartu almidoiarekin, eta zerbitzatuko du dena plater batean. Alde batetik ate paparra, beste alde batetik saltza gainetik, eta gero marakuia krema berezia onduan, iskinatik doala. Orduan, badauke beretoke berezia, eta, hemen, marakuia, egia da, olako paparrakin da, olako gauzako osoak eta ondo juten dira. Beti lagundu da juten dira olako maspasa krema batekin, ero honekin, badaukat errezeta bat oiniteko horrekin, postre bat, kastaina marmelada batekin, ero krema batekin. Kastaina gustatzen zaizkizu? Ni pila bat. Bai, horan usaina azten danen, ordea azten danetako udazkenan, usaina da, udazkenan, ez daki, sensazioa da, ikuste itxunarien horrek trenak, usaina da hori, bai. Ingo zut, honek tutuak, kanutiluak esaten dira, gaztaina krema batekin beteta. Aizona. Hor gaztaina glasea edo, deitzen da holako zehoz, ez? Horre dia gaztainak hartu eta osorik iten direnak, holako... Hori nahi baduzu behin, bolondrez prestatzen az daztatzen. Eskatzen ari zara hori egiteko. Bilatuko dut, gaztainak... Nahi baduzu, ez, ni gaztainak asko gustatzen gat. Egitxa da, beti jate ditxu da holan erreak. Bada osagai bat holan jaten dara, eizakin eta, ez, asko saltzak eta. Ez daukat oiturarik, ni etxian beti... Gaztainak, herriko postura joen, erosi da hor jandan. Nire amamak itzen ditxu etxian. Guk ekonomika txapa, eukinen dungu baserrixan txapia. Orduan, baina hori sartei batean ikia, koska bat kendu, ez lertzeko, txapa gainean jartzen genituen, noizian bainolan buelta pare bat eman, eta zoragarria da. Nire amamak ez dakit nola itxe ditxun, ez dauka ekonomika, nire amamak etxe berri zauka, bai. Sartaian etxe itxura, baina ez dakit, erra ez ditxu ingo, ez, laban ez. Sartaian errazagoa, ez da merezi labea jartzea, ze azkenean, txingarretan erratzen dituztenean, hor azpian, hori zer da, plantxan egitea moduan, bakarrik hori ikatzea erabiltzen dela, eta horren beroa, baina hori da, azkenean, ez dauka beste misteri hori. Gaur gaztainarik ez, gaur gabonetako beste osagaiola nagusi bat, ahatea, ahate paparrak, konfitak, foa, mikuitak eta... Gauza bat aztu zaitezatea, Patri. Sagarran aztea. Sagar azido bat behar dugu kasu honetan. Balki, euskal sagardua egiteko eta badaudu sagar azidoak eta erabiltzen dituztena, baina horrek gero saldu ez dituzte egiten. Eta holako Granny Smith, holako sagarra hau egizan, aurkitzen niko erresa, netzako perfektu egia dira. Ikuste dituzu da, hau da, marrazki bizunetako sagarra, ez? Zuk marraztuko zinuna horan kuaderno baten. Bai, hori da, ez? Elegante egia, hau ingo dana, moztu horrela, hasiak enduko izkiot, eta azalda guzti, esan dakoa mandolinarekin, hauek, kipula labanarekin moztuko dut, eta ero labera joango dira hauek.
Osondo. Hori, ahatiana, gauza eta atalasko jaten die, baina jendiak olan izenekin eta aukitze ditu bere zailtasunak desberdintzeko. Hau izango zen magreta, hau da paparra, ez? Magret dukanar, bai detzen da olan Frantzian, atearen paparra. Gero, konfita izango zen izterra, olan erreta, eta, gero, mikuita izango zen hau gibela. Konfitean baita egiten dira egalak. Bai? Bai, egalan, horrek bai saltzen dira. Horrek kateriniko enpresak merkeau bat altzen dira egalak, eta horiek gabonetan da ematen dira, eta baina konfitatuta etortzen dira baita ate koipetan. Baina horrek itxe uste desegin edo? Ez urda guzti. Ez urda guzti, bai, saltzen dira. Baitu, ondo. Eta gero, atean urdai azpikoan nire asko gustatzen gate gisa esan, Bai, urdai azpikoa zoragarria. Kalitate honeko aurkitzen gozu? Bai, baina zuk esan dako, ezagunen adi azkenean, paparra, gero, konfita, izterrak eta foa. Bai, foa da. Gabonetako erragina, hori egoten da tartian, baina egisa da, ahatian, konfita edo foa erosten badugu hori jateko zuzenian janal da, edo, foa batzuk fresko erosten daue da oran plantxan eitzen daue, baina paparra erosten da benien jendiak, askok ez da gize zelan kozinatu. Eta, karo, ez da oi asko paparra bezala, ez da plantxan buelta da buelta egin. Ez dakita erakutzi aldozun beste partia, gero zigorrak erakutziko zue, baina, badauka hori geruza lodi-lodi bat, dara azala, gantza eta aragisa. Orduan, karo, plantxan eitzen bozu, ez jako zu dana, plantxan eitzen bozu, alde honetatik, hor altzaragon orduak, gaineko azala, ez da egingo inoiz. Orduan, horregatik itxen jako, bereziki horrek barrura sartzeko beroa gehien bat, eta gero lan txigortzen dat dena, eta iesan, aragia gozoa da, baina txigor, eta estekiko oso politxa geratzen da. Eta aina gero txigortuta osoa geratzen da. Zal hori zoragarria, bestela, esan dago, barrura esan sartuko, egin ingo zan, baina gaina igual lehortu ingo zan. Trapuak izabizitzen ze, ez tozu aurkitzu hori... Ez daukadarako itxuraik erabiltzeko katxarro hori, gailua hor dago, baina sukaldariok, eta hor, mesedez etzazu etxean egin. Beti, honek ekartzen duen babes gailua erabilizazue, baina sukaldariak... Nik eraman izan dute mendiko lan azalen bat eta, Bai, eta ez da komeni. Eta hemen, esan dako, ingo ditut, dana, zagarra, bebai, modu berdina moztuko dut, eta gero, kipula ja hartuko dut eta etxean egiten da moduan. Labanarekin moztuko dut. Oso ondo. Eta, ez dakit, Granny Smith aipatu dozun honetan, zagarra da biela erabiltzen zigorrek. Hau da hori, zagarra holan azidoa eta da zagar mota bat. Eta honen historixia bitxia da. Granny zer da, amama ez da? Granny da, amama. Orduan, zauen emakume bat, izenez Maria Ann Smith, orduan, amama Smith, zebera, zagar mota hau asmatu zauenian edo sortu zauenian, amama zan, ja. Berak izituen nasket, berak indako... Berak izan. Bai, bera jaixo zan, nekazari famili baten, 1789an, erresuma batuan. Eta, 19 urte zaukola, eskondu zan, Smith izeneko gizon batekin. Eta, eskondu ziren, aukizituzten 8 seme-alaba. Klasiko handi bat. Eta, joan ziren, emakumiek zaukenean 40 urte edo, joan zen Australiara bizitzera. Eta, Tasmania inguruko, olako, baserri batera. Eta, erosi zituen, olako zagar batzuk, olako merkatu baten, eta zagar batzuk, ziela, mota batekua, baina etzien olan asiduak da esebez. Orduen, joen zan, da, sobrauzien azalak eta asixak eta, soltau zituen, bere etxe ondoko errekan. Eta ikusi zauen, hortik, urte batzutara, jaixo zala zagar ondo bat. Eta ebilizan, lorategi moruan olan, zagarrak eta zaintzen, eta zagarrak emonsotzan, zagarronduak emonsotzan zagarrak. Eta, berakan, pasaukan berri zagarrak, eta errixan zier da holan, ematen zitxun, da basaukin azido puntua da holan, eta botaniko batek behin esan zotzan, aizu, Marian. Mundu osoak Granny Smith moruan ezagutzen zaben emakumea, baina. Eta aizu, Granny, hau, mota berri bat da, zagar mota berri bat asmatu dozu, ez dakit errekak edo inguruak ingozotzan ondo. Beste asiren batekin eronaztiko zen erotik? Bai, izan zan, istripu baten sortu zana. Nik uste bera nahi tein zuela injerto batzuk horri zituela eta gero ez zuen esan nahi. Horrek, egia esan holan gehiago saltzen du. Ez baina, ospetsu izan bera hil zanean. Bai? Hori askotan gertatzen da.
Zuetan ni... Gurat esan zu, bizi bazadala elorrixon be, edo zein lekutan, ez da Australian bizi bi ez, hau Australian jaixo zen, oin edo zein tokitan daukotzu, Granny Smith sagarra. Bai. Bueno, eta bere familia ez du, zuen patentatuko gainera, gara hartan. Baina, bueno, izena? Geratu zan beria, betiko. Eta, bueno, ontxe, jaten duzuen bakoitzean, historia bat, gure baduzue kontagolan zuen lagunei sagarra jatzen sabizen bitartean, batzuk esango zua ixiai. Beti berretan, baina, bueno, holan interesanti da jakin deizuen. Ni hemen geruzaka jarritu sagarra, azpian olio txorta, gero patata, gero sagarra. Ekusi zuen gero sagarra azkenean, labanakin fin, pixka da bila bazarete, horrekin moztu alda fin. Gero kipula, gatza, eta hain berriro, patata, berdine, prozesu berdineko, patata... Eta zeuna geratzen da sagarra bebai, holan, ateakin txerrixakin asko gustatzen gat bebai, holan, itxotenien igual laban edo azpizuna, holan... Oiazkoa, sagarra saltzen egin behar dut, hori ez da hit. Behin ustot, ez da hit ingen oan txorien, karriko du da espadaz, gehiago nakastuta hongo gara. Jatitzen ezaguna ontsa esaten duzula. Baina, bueno, duela beratzi, sortzi urte izango zen, egin nuen hori. Orduan, pentsa. Orduan jaiota bazinen, ez? Ze urtetan? Da, 8 urte. 8 urte, bai. 8 urte karreria bukatuta da. Eta txorien zen duen ikusten orduan txorien, ez? Enaban ikusten ez. Ikasten nagoen da. Ja. Buru belarri. Ja. Zer gertu konpontzen. Bueno, ahatea bada, hegaztietatik ezagit kontsumituena izango da oiaskoa, gero esan dugu ez indio jarra igual izango zela bigarrena? Bueno, baina kontua da, Asian ahate asko jaten dala, eta Asian jende asko bizi da. Bai, hori bai. Bigarrena ez da izaten, hirugarrena fijo. Orduan, hor egongo da, zerrendia ez, lehena oiaskoa hori argi dau. Baina ahatea bai kontsumitzen dela pila bat. Hemen bai jaten da, ez dakitan Frantziako kutsua edo daukaguna, baina beti jaten da ez da, dotore eta fin. Bai, egun berezietarako zerbait da, zer daukotzu gaur baskaltzeko eta ez duzu. Jo, gaur ez dakit, porru batadak eta ahate pixka bat, esango zuz, nio? Zurte betetzea, dotore da asteazken olan arruntz baten. Baina bai, Asian ahatea da, bueno, oiaskoa bezala edo beste aragi arrunt bat bezala. Egunerokotasun baten jateko. Oso ohikoa da, gaina horrek, kolori juneko lakatua, ahate lakatu hori soja saltzarekin da usten dute, eta holako brillantia kanpotik, eta... Bai, nik ez da itiñez. Oso goxua, ez. Ez da itiñez daztatu dudan. Bitu, egon ginenan da, Alberto, ahati azken joan daztatu, ez? Holako, ekusi bai, baina daztatu, ez? Ez genuen daztatu. Hauketa aukera, ataratzeko errezetia, egon ginen, Tailandian dau, Kotao izeneko uarte bat. Bai. Eta han dau jatetxe bat, roast duck, beratzi, eta nik izate itxu kristoneko hilarak da, euro bat da, 2 euron truke itxedotzue, arroza ahateakin, paztaia ahateakin, dana ahateakin daukie. Eta dau, bueno, oso goxua. Orduan, egia esan, hemen... Esaten badot hori imitatzeko lan gaitxasuna, ingot. Zaitu gara. Hemen, egia da, arategietan da, printzipioz ez dute ahatea izaten, baina nik, bueno, behar izan duanean, 2 aldiz erabili izan dut, harakinei eskatuta, eta aste bete, 2 asteko kontuan ero, lortzen dute. Orduan, bueno, kapritxo baldin baukazu gero ahatea segero prestatu alduzue, beste, oiaskoen bezala, ahate errea ikia badao, eta bestela, bueno, saltzan izaten da, gaina horre ezagunena da, lareina saltzan. Bai. Eta hori oso goxua eratzen da, guk arroz bat egin genuen, ahatearekin baita, eta lareina sukuarekin, oso goxua geratzen zala, eta, bueno, animatu, eta bakarrik, ez betiko aldaera hauetan, ez, magret moduan, ero konfit moduan, baizik eta freskua eskatzen baduzu erategian, ziurrenik lortuko izu, eta, bueno, familien iztarien bat egongo bada, inoiz norbaite botako zuen ahatea egun ematen da. Ziuro, holan basatiren bat da. Bueno, hemen, ingo duguna da, ez da karamelu bat izango, zaurren almibartxo bat ingo du, eta egin behar dugu, azukrea, eta limoi baten zukua, irakiten jarriko ditugu. 4 minutu, eta horri botako dugu gure hemen marakuia krema dukat, erabili geneoela hemen postre bat egiteko, eta, bueno, hori isostua saltzen dutenez, isostu mantentzen dut, hartzen dut behar dudana, labanakin askatu, krak, eta ero, desisostu, eta listo. Bestela, espasuelako gauzarek aurkitzen edo, mango bat hartu da, irabiatzen gozu edo... Eta irabiatu eta perdina. Bai, marakuiak badako lan bixia da, oso... Beste punto, azido haua badauka,
Mangua baino, baina, bueno. Aukeran koloria behintzat bardin aukeko. Hau mangoa izan azan, guk esan hemen marakuia gora eta bera. Eta fruta izan ezean, esan nukete, horrela behintzat, oin begibiztan behintzat, nik neuk enuke nabarituko. Eta ontsa da, galdera bat gure txorien eta rentzat, ze hamen dau, holan galderia, jakiteko, ze maturta daukotzen, gaztia edo sarrazaren? Gaztia edo heldua, bargate. Zuretako marrazki bizudanak ikusten zabizenean. Eta ahate bat esaten dutzutenean, ze gogoratzen zara, petizuko hartz txiki telesaieko mokoio pertsonaian, edo Donald ahatean. Hombre, Donald bai, baina Donald baino lehena beste beltza etorriko zitzaidan hori txartu hitz egiten duena Lucas. Lucas ahatea. Lucas ahatea, suerte txarra. Garaiki diek zien, ez? Bai. Nik uste dut Donald izango zela. Ezagunagoa baintzat bai, Donald. Bai. Baina hor ja, ez, urtatzen sartena. Zuk ezagutu zenuen hartxikikoa, ez, lehenengo? Ez, nire bai Donald ahatearen garaiki diana, ondiokan. Nik hartxikia hori ja, igual nire neba txikinak ikusiko zaren, baina. Ondiokan ez. Beste bat? Beraz, hori izan, ahate bat bakarrik zenuka. Bitxikeriak ahatien inguruan, hori harrapakari asko daukiela. Bai. Lehengo gunean kosinatu genuen. Bai, hori gu izango gara, baina. Lehengo gunean harrapatu ginen krokodiloak. Bai. Hemen txedabil esaten bai, biankako honei bai, batzuk ibiltzen diela. Dordoka erraldoiak, aserixak, eta, dauzkie... korrikan ibiltzeko arrazoiak badaukie. Egan bintzat batez ere bai. Egan, lurretan ibili, igeri, horrek bai badakizela, badaukie eremuak hola nire zeitzeko, behintzat. Atea bai dala. Badauki baliobideak. Egia da, hola, nik ez nahiz ez da gutxiago ere aditua egaztietan da hola, lau ero ezagutzen ditut, baina ateak nola egan iten duen oso, bitxea, egoak oso askar mugitzen ditu, eta askar nabaritzen da, ez, atea zintzu dien, eta, pasea izan da, ikusi izan ditu, hainbat Afrika aldera atea joaten, eta hori ere ja gero eta gutxiago dago, ez? Lehen, iparraldean hotza egiten zuen, baina gero eta hotz gutxiago, eta gero eta gorago geratzen ari dira, lehen Afrikaraino juten ziren, baina asko peninsularen beraldean geratzen dira, baita Euskal Herri inguruan, egaztiak orokorrean esaten dute, horre migratzeia gero, eta gero, ez dute... Mentxe, Euskal Herrien dau basatea eta izaeraz bada migratzailea, baina, migrazio luzerik ez da huitzen eta geixenak hementxe geratzen die Euskal Herri tropikala. Honetan da sedentario bihurtu die azken aldi honetan. Hortxe dabiz, Arrasateko parkean. Nik herridanek dauki ahate parke bat, ez? Askok, bai. Nire bierritxak Getxon eta Arrasaten badau. Ez, Getxon ez dau. Ez daukagu. Aterik ez, usoak bai. Usoak bai. Baina, ate bada, ez dakit. Atea, bilu, azken aldean baku zer ikusten nahi nezen desente, Patri, angure inguruetan baserrietan da, honek, ostrukak. Bai? Ostruka, baina, hola, ni baino altua gara, orda, ni baino altua izateko handiak dira benetan. Osa, kriston, ikuste dituzu, oio artean da Bueno, zuk ekarri zeinu narrautza hemengo baserri batetik. Zarauzetik igarritakoa, baina Durangaldean... Pentsau. Durangaldean ezautzen ditut, emuak diela ostruka, baina horre bestia txikiagoak eta berdea ematen dutena... Horre zaptarrak? Nik usi dotorrek basondon, horre urdaio haien, hoden parke horretan horaukitzen da emuak eta... Oso politiak ez. Estie politiak, horre. Bueno, badaude, baina, oin bertan, ostrukak 3 ezautzen ditut horri inguruan, Durangaldean, 3 ja. Eta bat da oso handia. Beldurra ematen du, zaina ematen du, ezia ere txiki gatzez, urbiltzen da, etorriten da. Baina, urbiltzen basa da, hola, moten mokoakin egogor, begisak entzotzu horrek. Mototzu horrek mokoka bat eta akabo. Bueno, hau, ikusten zu hemen, erdi karamelatu dintzaigu, eta oinoni, zutatik kanpo, gure marakuia o pasioaren fruta, horrela bitzen dalako ez da nire esmakizun, bota, eta utziko du hemen, ostutzen. Hau gero jungo da aldamenian. Oso ondo, saltza moruen. Bai, saltza moruen bustitzeko. Bestea, gero ingo diogu, ardo gorriarekin, ardo beltza eta ardo goxoarekin, eta modena ospinarekin ingo diogun saltza, hori bai, hori gaineti botako diogu. Baina aldamenian jungo da, gero, mosten dugunen pusketa bakoitza, holan busti pixkat,
eta jateko. Goxo. Hau, lehen aipatu dozu inseinuela arroz bat ahateakin eta laranjakin, laranja... Bueno, ahatea laranjerara bada oso plater oikua. Orduan, marakuia zukua esposo aurkitzen, laranje zukuak balixo dago, ez? Baita, berdin. Perfecto. Eta beste bitxikeria bat. Bota. Hau, gure gidoian jartzen dau? Bueno, a ver. Bakizu, 10 basaten artean bat homosexuala dela. 10 bat? Bai, horre izaten dago estadistikak, zientzia hori izaten dago, eta multzo handixetan ibiltzen die horrek, eta ohikoak izaten diela, sexu harremanak harren artien aukitzia. Bitxo. Bitu, beraz. Azkenengo bitxikeria da, ahatiena ez daukot ezer gehiago. Nik ahatian inguruan daukot esateko, oine mosketa bat dutzukin behar dizkio dela. Egon zan hor, sarria inguruan, baserri batek horrek ateak zeuzkan, eta arrautzak saltzen zituen atearena baita plazan. Bai, bitu. Eta beste bat ezautzeut, antzarranak saltzen dituela. Eta antzarranak benetan oso goxua dira. Antzarrane handia bat dira, oioana baino handiagoak. Eta... goxuak ez da duzu zaporien, ezken nik horrek... koipetsuak, baduka oso krematsuak. Ezken nik arrautzakin pasatzen gat, hori, zuko strukan ekarri zinun, prao ginun, praot oioana eta galeprana. Izaten dira goikuak supermerkatuan eta aurkitzeko. Eta, zaporien, arrautzak arrautz, gure esan. Ez da holan zapore bat... Guk egin dituen, antzarrakin egin dituen, patata apurtu batzuk, egin dituen patata frijitu, eta eren genuen, plantxan, hori gainean jarri, eta horren gainean, gero arrautzak antzarranak. Orduan, koipetxu zantoten dozunen, igual izan zan. Ez antzarran arrautza. A ber, eskatu nituen, errezeta hori egiteko, ez da ditzen bat, dozen ardiero arrautza, 4 erabili nituen, eta beste biak etxean jan nituen, eta... Ostra, ez dakit, tamaina errekoak, eta ni arrotzak asko gaina gustatzen zait, nik ogiakin jaten jo, 2 ogi, txof, eta dana eskuekin. Eta asko gustatu zitzaizkian, antzarranak, ez dakit, osuak. Hau edia egiten nahi gara, inberda mosketa justu azaleraino, aragiraino, okeleraino hartu, eta alde batetik, beste aldera, eta gerengo duguna da, berdina, holako laukitxoak, ez, eta hau da, azkenean geratzen da gero, txigortuta kurruskari, eta oso goxua, nik batzu ikusten dira dena, eta nik munduko respeto guztiarekin, kentzen eta zaila guztiak, nik hau kendu egiten dio. Hau, gauza atal oso goxua dela iruditzen zait, eta bakoitzak, nahi duen egia dauka. Bai, bakoitzak gure dago nahi txia. Nik hemen daukat, taldeko baten keska idatzi usten. Zer. Ez dut aitortuko gure taldekideetako zein dan. Baina badu bat, azken bolada honetan supermerkatura joaten danean, agobia bitxen dela pila bat. Ze bat? Bitxu, lehenenga musika egoten dalako oso altu. Gero, jendez gainezka egoten dalako. Presixuak gero eta gora eta gora eta gora. Hemen dabi seinale ditzen, zuzada. Nik ez dut keinorik ingo zein dan. Bai. Eta? Ez broma. Eta hori bereziki urdurik jartzen dotzala supermerkatura joateko prozesu horrek. Bueno, baina horrek alternatiba bat pauka oso ona. Herriko dendetara jutea dauka. Eta ez dauka inungo arazorik. Eta supermerkatu handi batera joaten basa bai, martitzen goiz baten, goizeko beratzetan ez tozu ziur problemaik aukiko. Baina bai, azkenean, sustatzen bozu zure merkatuak, ez jatzu, musika aldetik, ondo ibiliko zara. Presixo aldetik bai, antzerako parezido. Eta jendiakin berbain, dendarixakin, gainera dendarixakin berbain, ondo zeberak erakutziko zu zelan prestatu gauza bakoitza. Baina gauza batek jartzen dau larri gure laguna. Jarraitzen du lagunak, bai, esan. Bereziki gauza batek. Zer? Hemen idatzi doztan, aitortu dozein dan, ez? Baina, idatzi doztan, esaldixa da, traka, berai estresatu itxautza pila bat, poltzak, hori, basabizenian hilara, noran poltza jartzen, kutsasaina dana ordaintzen da, zuk jarri biosunean zure jakidanak poltzan, horrek, karo, prisa pila batekin dau, hilara haundixar sortzen dau hor, hemen jartzen dozta, gainera, kutsasainak, supermerkatuak ez du inungo gupidarik izango nire agobioarekin. Baizera. Gupidarik.
Baina mehaztatu biten du, ez? Muitu adi! Bueno, badakizu, dendara joen, eta atzekoak itxango da, eta horre ere, nik uste dut, haizu. Bitxu, nik joaten ezen frutadendak eta pila bat dauz, eta mota pila bateko, baina ni pila bat gustatzen jat, ni joaten ezenera, Melani, frutadendako neska, eta berak jartzen dozta, hori, berak, ez da zuk hartzen dozu eta gero ordaintzen dozu, baizik eta da, holako, mai bat, eta ez dut, bi tomate, bi porru, eta orduan, berak jartzen dotzu bere poltzan, orduan, ezarak eskatu behar nola sartu lehenengo porrua, gero tomatia, gero ez dakize, berak jarrikotzu. Bueno. Eta holan gaina, inok ez diote ibiliko fruta ekutzen, da hori, beretzako lan pixka bat, baina ze, jendea badauka ohitura. Gero, aguakatiak aplasta. Aguakatiak, tomate guztiak, txof. Jo, azkenean, 8. eskua pasatu dana, tomate hori helduta dago. Helduta ez da, biguna, mamurtu, eta ja, mesedez, hori, pixkate kontuz. Sartaia, bero, inungo koipierik ez, eta, alde batetik, zaldako hemen, gorritu, ikusiko du, baina hasiko da koipea botaten hemen, Hori da, irugiarra eta itxen dozuen bezala, irugiarra kosinatzen dozuenian, azkenean, olixorik bari beba itxen bozue, segitxuan gantz hori dana atarako da, eta piper beltzan usaina hau gantz, segoxuan. Bai, eta koipe honekin dezakezue, hemen, enoz aipatu, baserri berrikoak intzigutena, hartu, urtu bat duzue, olioa aukero, iragazi, eta hartu, eta horrekin maonesa bat, eta jango duzue maonesa bat, ahate zaporea daukana. Hori bereik baserri berrikoak txuletak egiten dute, txuletaren gantzak hartu, eta... Iruñakoak? Iruñakoak. Egiten dute, txuleta utzi hartu gantza, beti soberan ekartzen duena, utzi ken diote txuleta, beti gantzarekin doan, oski, baina hor beti sobrantea, eta hori hartu, eta urtutzen utzi zua eso, gero hartu, iragazten dute, eta horrekin egiten dute maonesa bat. Arrautza hartzen dute, gero ospina, ero limoia, eta ero, azten dira, ekilore olioa, eta txuleta horren olioa. Eta zu, probatzen duzulan ez da. Hau txuleta da. Horra joen ginen, nire lagun iratin despedidan. Hanen gaben Baskaixa, Iruñan, da... Nian nahiakin San Ferminetan jonitzen, ara Baskaltzera, afaltzera. San Ferminetan joteko lekuona. Zeukaten menu bat berezia San Ferminetarako, baina guk kartara jangen duen. Bera bizatu zuen, menua, azkenean menua da, bera jendako, jende asko, gelditu gabe. Goizetik, gauerarte gelditu gabe, erotzekoa. Eta hemen ikusiko, bitu, hemen erakutsiko dizuet, ze kolore hartzen ari dan. Gustatzen zuen? Pixkaz gehiago utziko diot, eta gero labera jungo da. Eta labea nolako erretillo batean, emango iziot lehenengo 4 minutu, labea dukat 180 graduta ero. 4 minutu emango iziot alde batetik, azalan aldetik, eta gero, buelta emango diot, eta beste 4, beste aldetik. Oso no. Txak. Hemen erretillo, oin esan dut, eta hemen ez dit balio. Zegero zutan jarri behar dut. Karo, nik ero nahi duena da, hau ez da gure etxeko zu baten, gaina, hau, atetxetan asko iten gauza bada, hartu, karo, hemen oin, labian iten duenean, hemengo zukuak eta aterengo dira. Eta zapore guztia eta berreskuratzeko, gero hau, hone printzipioz indukzioan funtzionatu beharko luke, plaka honek, indukzioan jarriko du, ikusiko du, nik uste du baiez, espero du baiez, bestela beste bat daukat, badakidala eunekoen funtzionatzen duela, eta gero inbar duguna da, ardoak eta, hau, bero daukaula, labetik atarata gero, baina ala ere hemen zu gainean, ardoa botako izkiogu, gozoa, beltza, modena, ospina, horrek, hemen geratu duen zuku guztiak altzatu ingo ditu, eta hori, hemen aragizalda pixka daukat, aragizaldarekin berreskuratuko dut, irakiten jarriko dut, eta hori bai izango da, gainetik jungo dan saltza. Horrenik, etxean eta jendiek igual aukitzeko dagoena errexau izango da bustinezko kasuratxuak eta, ez? Bai, zua baldin badauka, zu bezala zua baldin badauka, zuk zua daukazulako. Bustinean... Bueno, bestela saltzen dago, lan indukzioak eta adaptadore batzu da horrek. Bai, nik hori zut ikusi. Bai, horrek saltza dituzte. Esan behar ez duzu nuen, Bueno, esangotzut. Esan dakoa, 4 minutu alde honetatik. Buelta eman, aragia gorantzakero, eta beste 2 minutu. Atara eta aluminio paperean bilduta hor mantenduko du epela, eta gero erakutziko dizuet saltza nola egin. Gogoratu, patatak eta zagarrak eta, hemen barruan eri dela, goxo egiten, Bueno,
gure paparra labian izan dugu, eta ikusten duzu moden, funtzionala, zela. Ardo osoa. Bai. Ardo beltza. Ezkeni bihurtu itxena segitxuen. Lasai, oin. Eta oin, hemen ateak utzi digun dena, honek hemen irekin aldi bat eman behar du, eta ero pasatuko du gona. Ziko golan, nahi geldi... Kontuz. Berua da, hori da txarrena. Horregatik. Eta hau, bilduko du horrela, pausatzen, eta gero ja dena listo daukagunean, saltza, patatak inda daudenean da, labeian bukatuko dugu, baina hemen, guztu zuen, bueno, da, kasuela bat bezala, lapiko bat bezala, ez? Ja, hemen, altzatzen nahi da, bere, sustantzi guztia, ondo berreskuratuko du dena, eta gero, ja, bai, hemen daukat, lapiko bat, hemengo zuku guztiak hartu ditugunen, eta hau, atearekin, azpizuna egiten baduzue, solomo bat egiten baduzue, edo zer labean egiten duzuena errea, gero berreskuratzeko, berak hau, bitu, elkarte eta txokoa eta itzeten duela, berreskuratzeko horko saltza eta zuku guztiak, oberena, hau da, honekin ja garbitu dugu, eta oin, ingo genuke, txak? Hora, atearen sustantzi guztia hor dago, eta oin bai, hau zutara jarri, modena txorreta bat, eta hau murrizten utziko du. Hau murrizten utziko du, erdira murrizten danean, hartu, salda botako diogu, bueno, kontuko dari ditu algara. Bai, oza, segitxo murriztuko orduan. Bai, horrega, murrizten zuen lasaio. Ondo. Orduan, barriketan, hau izango zen, behitxu, lehengurien zinun izokinakin, tartarra. Eta, mosten dozunean, gordini geratzen da barrutik, hau izango zen, ahatian puntua bai, gordina geratzen da, ez? Hau, printzipioz, hau jan behar da, azpizun bat izango esan moduan. Gordini, nahi, oin xerrata moztukot, eta printzipioz, barrua, gorria hon behar du, eta guk nahi duguna da, hoxe, xerrata moztu, eta platerian bertan, gero berotuko du, eta, baina, bueno, zure errezeta erresa da, ez? Entzalatxoa da. Bueno, nik, oin bitartean, ze kontu badauko duzu, bai? Konturik ez, zuketanik, lan supermerkatutan da joten zaten zu, erosten olan estresa sortze dutzu bai gauzak poltzatara sartzia, ose? Niri estresa, gaur egun nina, maila batean, adin badaukat, ja, estresatu... Horan, gomendio horik emateko genizkenik, gomendioak honek irakurtza ditxu dana, logikoki pentsatzen gatez, horrela gauza bigunak gainin jartie. Hombre, bai. Moldeko ogia gainen jartzen zula, poltzako sakonian, asko beto. Logika mantendu da. Zuk esan duzu goizean juteana. Nik aukeran, txoriene bukatzen danean, eguerdian, juten basa olako superfizian ditara, eguerdian, ez da egoten, ino. Superfizian ditara ez, baina merkatuak eta supermerkatu txikixak eta herrikuak. Eguerdit, espada behizten. Eguerditan, ordu bixetan edo joen da, hor, ez dakiz ze pasatzen da. Ordu bitartiak, irurak bitartian, horre jendia ja... Paskadu hostien. Bai, ordu bitan jende asko lanetik ateratzen da. Baina, txoriene ordu bat erditan bukatzen da. Bueno, bai, Zupen ordu bat erditan. Eguerdian nahi nuen esan. Eguerdian juten basara, hor, aldea, ez da goten, inorrez da. Nik, hemen bukatu, gero kotxe hartu, abadin oraino jun, eta hori, hor denbora juten da, orduan, hori, hor jente gutxien hoten da. Bueno, itxengo du Patreonek lurriundu arte, erdira murrizten denean, salda pixkat, eta gero zibironek hemen hartuko eta hartu almidoia, maizena ero delakoa, disolbatuko dut urrotz pixkatekin, botako diot, nahi dugun gorputza emango diogu, eta ordurako patatak indagongo dira, honi berotu bat, eta izango da jartzea oinarrian patatak, gure paparra, ate paparra gainean, eta saltza pixka gainetik, eta hemen daukat gure marakuia saltza baita, bisaltza. Bisaltza. Bueno, bukatzen noa, ja. Bai. Falta, ostra, paparra. Paparra labean sartu dut oin, bero aldi bat emateko, saltza. Zako sustua. Bai, kristona. Saltza. Badaukagu, gazi gozoa, badauka horre modenaren puntua, eta boixe, oinarrian jarriko du gure patata eta sagar ohe hau, hau alde batera. Gainera, saltza badauka, gorputza eta distira. Bai. Eta orain, bukatzeko, gure
Ja, satitxu, tata, dana. Bai, den hemen neurrian, egon gara kontu kontare, billo, den ez du jarriko. Entzutzen ari nola nataraten salaiala batik. Bai, gure labea oso ona, eta horrek egiten du lako goza. Jarriko du, gure paparra horrela, ikusten duzu, puntua. Puntatxua guretako, ez? Jo, leona... Saltza barik eta jamioso, Patri. Probatzeko lehenko proba bin bida, hau osagaia, bere hortan. Ez da bukatuta, Patri. No sego xua, Bueno, horrela, saltzak egidez, Osa, jake. Horrela, eta oin aldamenean, ero inguruan, gure marakuja saltza. Eta hemen daukazue, ate paparra, bere hoe gainean, marakuja saltzarekin. Eta orain, telebistako magiarekin, hemen, gu saltzeko. Asaietuko naz, danetatik bat hartzen. Ara gisa, bi saltzak, patata, sagarra, kipula, gatza, piper beltza, salda, zer gehiago, osa gehiago. Salda, saltzan zauen, Bale. Ez du onartzen, ez? Oso goxua, Tau, gantzat dana janitzen dazta? Hombre, mesedez. Ez tizu entzulen. Zorieneko ez tizu entzulen. Ez, hori esan du. Bai, filtro egiten duzu. Ni noizean behin hori egiten dut, ni neuri ez entzun, zer bestela erotuko nintzen. Bueno, ontxe, aldatzea tokatzen da. Eta ze pesatu bat, ezu? Entxalada bat. Letxu bat atomatia? Hoixe bai, misto bat. Eta ontxe, entxalada bat esan datzut mistoa ez. Bueno, mistoa bada, mistoa. Bai, varietatea badauka, mixa badago, baina ez da holan, letxuga, tomatia eta tipulan. Zorionez. Bai, osagai, nagusixa, edo emangotzana izena da otarrainska entxalada, baina nahiko tropikala izango da, mangoa, aguakatea, lima, martorria, eta hor badaukau, gero saltza bai, saltza berezi bat bikain joango dela, ontsa esango zu betxu. Venga, no lengo oso. Lehen da bizi saltza ingo olixua, soja saltza, limazukua eta saltza gazigozoa nahasiz. Horik gorde eta gero mangoa, aguakatea eta luzokerra lauki txikitan zatitzuko ditugu, otarrainskak eitzu eta saltzakin nahasi eta bukatzeko entxala tipula gorrixakin eta martorrixakin zerbitzatuko dugu. Hola, nesan da itxura hona doka? Bai, eta betxu, ingo lehenengo gauza? Hori, ez? Ospinolixua eta izango da, lauko jaraka da holan, begiz. Bai. Olixuanak... Hau da, 60 gramo? 60 gramo, bai, noski. 15 bakoitza? Bai. Hemen bat, hau da, 15 mililitro soja saltza. Bai. Gero bat, edo bi. Hau da saltza gazigozoa. Estia bota diezu, ero zer da? Ez da saltza gazigozoa. Bale. Hau da, pikantea, botatzen jakara... Bai, uste nuen orokorrean esaten nahi zinela gazigozoa zala bai. Ez, hauen, zelan saltzen da, zelan itxen dien, udaberriko biribilkiak eta, bai. Horreitako, eta gero, ospina biharrian, limazukua jarrikotzen. Osondo. Orduan horrek dago, bai, gure entzalada, norbaite entzalada esan da, honek osagaidana jartzen botzazu, bueno. Bueno, entzalada gaur egun badakigu askotarikoa daudela, eta egia da, garai batetako liburuak hartzen zenituen, eta han ere bazeuden, egia da, ensalada asko, ensalada atala beti normalean, nahiko zabala izaten da, baina gaur egun oraindik are eta zabalagoa da, eta hor sartzen dira epelak, hotzak, gordinak, kozinatutakoak, nahi duguna, azkenean, nik ensalada definitu egingo nuke da, ospinolio bat, baldin baduka lagungarri moduan, erdi ensalada beti. Eta gero honi, gatza bota, soja saltza eta ere gatza bota behar lehenko tastatu, eta gero gatza bota, bai, gero beste aldiak iningo, hori bilinaz jaten, bakit etxian gauze da, baina,
Baina jende asko dago, lehiotik kanpo behira gure txeko zukaldera, orduan... Hori da. Eta hori, ez, gatza, hori, lehenengo da, estatus soja saltxeak, markan arabera gatz asko edo gutxiago okiko dagoen. Orduan, hortan, lasai bilik. Eta ontxe, hori, baraskisa... Gainerako zagaiak hemen hasten joan, ez? Hori da. Bueno, honek eta saltza honek gure umore aldartean ze eragin izango du? Ona, txarra... Nik betzatu, janari honak umore honen sartzen daula jendia, ez? Bueno, azkeneko ikerkuntzak horti du, azantza, janariak gure aldartean, gure egunerokotasunean eragin handia daukala. Jo, ez da oingo? Nik uste du, bai ez. Osa, barakit, nahi dut esan, elikatu iten gaitu, baina buruz ere elikatzen gaitu, zehantza, hor, esteetan dauzkagu neurotransmisore lan egiten duten hainbat eta hainbat milioika bakterio, eta horrek, segun ze aldarte daukaten, zer jaten duten garunera sentsazio horiek, ez? Eta horrek umorean, fisikoan ez psikikoan eragin handia sortzen dute, eta estresarekin, gure egunerokotasunekin, garrantzi handia omen daukala. Hori jaten arabera. Bai, eta horrek garrantzia daukala, orduan, osasuntxu ondo jatea garrantzitsua dela, fisikoki ondo egoteko, baina buruz ere ondo egoteko, eta aldala beti, eta hori ez da esaten dugu, baina aldala konpainian. Bakarri jatia, telebistaren aurrian, eta jende pila bat egiten dut, nik ulertzen dut, hori da arazo bat, jende heldu asko, bakarrik geratu direnak, eta etxean bakarri daudenak, eta horrek bakarri jaten dute askotan, ez? Hori benetan, aldala, ez da git nola, o seme alabak joan noizean behin bizitatzera, ero lagunak, ze bakarrik jatea hor... Sare sozialetan oso, biralak edo inzien bi amama, Andaluziako herri txikitxo baten bizi ziren, eta, batek zaukan, ez ziren besta garaikideak, batek aukuzaren ez dakit larogei, da beste batek larogeita 15, eta bat azoian bestien etxera, baskaltzera, eta horan, baskaltzen zaren bisa batera. Zu jana alduzu munduko jakairik onenak, baina hori, baina bakarri basaude, ez duzu berdin disfrutatuko, imaginatu, jutea eguneko menua jatera porruzalda bat, eta gero txitxarro batzuk, txitxarro herria, lagunekin, zure bikotearekin, zure familieko norbaitekin, horrek ez dauka, hori 10 aldiz hobea izango da, 3 Michelin izardun jatetxe batetara bakarri jutea baino. Bueno, ez dakit, Niretzat aukeran emaidazu porruzalda eta txitxarroak, eta nire familikoa, kuadriakoak, lantaldea aldamenean daukadala, ni bakarrik jatetxe olako... Nibe bai, baina inkesta bat itxen bauzu, harritxuko zotzun, jendia, ez dakit. Jakin ezatera... Nik pentsatu sorpresa erumango olako inkesta bat buruko osasunerako garrantzi ia gehiago daukala, inguruak horre garrantzi handia daukala. Zer jaten dugun, bai. Zer jaten dugun, bai. Eta zuriz jatzu pasau inoiz, sabizela igual, takitiru lau egunetan, txarto jaten da zure gorputzak eskatzen dutzula zehose freskua, fruta bat, entzalada bat, ez dakit gazpatxo bat olako zehose. Eta gero, hartzen dozunean, zure gorputzak, ez dakit berpiztu itxen da. Ez dut zitzen noiz baitxorre sensazio horrek? Ez daukat hori, txarto zer da txarto. Zuk esaten lagune, jutean bazara hortik... Okorretan da, lagu egun da, bari. Aspaldi ez dut olakorik, etxean jaten dut, umeekin jaten dugu, beti, guk etxean hori araua badaukagu, ze familia batzuetan bakit iten dutela aurrena, umei jaten eman, eta gero gurasoek apartea faltzen dute, gure etxean araua da, bai ero bai, dano batera, berdin zait, eta hori da, araua, eta hitzegin, eguna egoten gara, baina hala ere, eguna nola jondan, eguneko kontuetaz, beraien historia kontatzen dizkidute, oin kanikekin omen da biltza. Kanikak angora eta kanika bera, eta erosi bera, eta ni oin azaltzen dik gu nola jolasten, beste modu batena jolasten dute. Ez dute guaxa egiten, da zuloa, eta ez dute horri biltzenaz, alfombran zulo bat ez dute, baina zuloan jarri dut alfombran dauka lauki batzuko la marraskian, eta borobil bata da, ara bota behar da lehen, eta handi gero... Ume artean ondo ibiltzen zara, zu gustatzen gatzu, ez da? Ez que jolasa hoien ni maite jo. Gure txien afalduta ero juten, umi baino beto pasatzen dozu. Jolastu, ero noizian behin, telebistak ero usten digu ero, baina jolasak honen betikoak ez galdu behar. Eta nik uste hor, danen artean, da piki san hori, txikiak ez dakik galtzen, txikiak da, la letxe bat. Bai. Hori txikia aitxara atera da, kago la letxe. Horrek ez du nahi izaten galtzen. Hemen txen, mangoa, aguakatea eta luzokerra laukitxan? Hauek ondo gozita daude makizu?
Probau, baten bat, aiene. Takit banik, Ez dio, zapore hartu. Esaldi hori zenbat aldiz entzuten dugun astean zehar txoriene. Ez dio eta zapore hartu. A ber, zelan itxotzen hori. Eta bestea... eta saltziek. Aiki, eta zeina bestea? Ez probatu hau, pikante dago. Hori da, hori txindotzau, pikantia esako nahi gustatzen. Eta honek olako, honek egositxa dauzelako, baina itxuran olako ceviche bat emoten dau. Bai. Bai. Segintxe gainera jarri bihotzau. Gaina kipulia dago jarri behar dut. Kipulia eta martorixa, atarako ez da zuelan platetxo bat. Sakona? Ba, ez dakit, zuri iradokitzen dotzuna, zure esperientziak. Bueno, nik zeituan nire mundura bialduko zaitut, Aien, ustaiak datoz. Zan. Ustaia gora, bigeti bera. Eira alde batera eta gero bestera. Lagunduko ez da zu, jarriko zu hau zuk? Hau da gorea, Ezkeni ustai artian txartu. Ini, apuntatu, hau, a ber, orduan ni ari nahi sartzen hemen, Vale, hola, pixka danetik, ez? Gero zela jungo da, gainean, apitu, gero aro batzuk lan, hori, xerra batzuk. Hori da, gero gainean. Oso ona. Bai. Usaina, bikaina, hemen frutan aritzen da pila bat, manguan usaia ikusgarria. Eta martorrixak emangotza bai, bera aromian nik gutxi jarrikotzat. Bai? Bai, besta ez dugu nahi holan sapore danak estaltzia. Berez, dotore, Zapalduko dugu. Oin, zapaldi behar da ondo, zer bestela. Eta itxu jarrikotzau. Otarrainxka hori ez dakite... Ies egin nahian da bidez. Baina, formi emondotza. Ni paezka da zarreskak eta tarako ditut. Baitu zerako, zuk entzalada bat entzuten dozunien, ez dozu hau imaginatzen. Ez. Bueno, hau imaginatzen duzu, lehen esan dako, 3 Michelin izardun jatetxe bat. Aizu, behitxu zelako menua. Osa, etzariek jauko. Quality dau. Quality. Goi mailako kalidadea zuentzako txurien. Eta hau gure, otarrainxka entxalada. Egon baten liburu bat iatze badu, atzeko kontu eta txorieneko atzeko kontuak. Txorieneko, ez dakit, Davidendako izango da, David da gure montadoria izango da, ez dakit, saia gauza bat, baina, plano, barregarrixak eta ataratzia, telebistan estinak argitaratzen, hori, sasoi bukaeran edo. David, programa montatzen nahi den bakoitzean, lurretik egon behar da, barrezka, esan da, bueno. Bai, edo golan, edo inbidikin hau probatu nahi ez, benetan? Oso goxua dago, Oso goxua dago, eta erra hau. David eta Joserra maite zaituztegu, bestaldian, telebistaren bestaldian zaudeten guztiere maite zaituztegu, eta bihar, txurien. Agur, behar arte.